Ta, beti izan naiz rokau izan dut gustoko, musika kainero izan dut gustoko, Euskal Herriko taldeak jarraitzea izan dut gustoko naiz eta kanpoko musikare entzun. Ba, nola rockean mundu, rock munduan gehienak gizonak diren, nire eredu gehienak ere gizonak izan dira. Ibilbide luzeko musikaria da Itxaso Gutierrez on taldeko abeslaria. Emakumeek musikaren munduarekin duten harremanaz esandakoak bildu ditugu. Musika sentitzen dut, roka irutzen zait askotan haserrea edo amorrua. Hori askatzeko musika edo baliabide bezala sentitu izan dut. Berdin ikusi izan ditut mutilak, igual, beraien energia guztia, malaretxe guztia, lehenengo hilaran ateratzen, eta neska asko hor egonean nahi eta ezinean, zeren ez da ez dutela nahi. Kanpoan egon izan nahi zenan jotzen eta jiran, emakumeak asko zaskeagoak ikusten ditut. Euskal Herrian ez, eta nire kriston pena ematen dit. Zaudela hori gatazka pertsonal batean, jo, dantzatu nahi, jo, baina pentsatuko dute flipatu bat nahi zela. Osa, zaudela horretan, azkenean klik hori egitea lortzen duzunean, eske, satisfakzioa da, hain handia, zela hor konpon, osa, zertako nola rock munduan. Aldarrian abesten dutenak edo ez, baina gizonezkoak diren gehienez, gehienak, ez direla hainbat gaietaz hitz egiten. Eta orduan esaten nuen, argi dago, hori eta hitz egin nahi dut, eta behar bada hori ere izan daiteke bide bat emakumeak pixkat engantzatzeko. Ablazioaren inguruan, ez eta Euskal Herrian ez gertatu, emakumeari gertatzen zaion, gauza oso gogorra da, beste kultura matxista batek sortua. Zenbat neskalagun doazen bisitan eta galtzen duten beraien, edo hipotekatzen duten beraien bizitza, ba, beraien mutila laguna bisitatzen, eta hor, historiotxoa da, azkenean emakumeria askorik gertatzen zaiona eta ezkutuko mundutxoa dena, baina benetan kriston sufrimendua ekartzen duena. Eta hori, olako arazoetaz, mutilek ez dut hitz egin lezaketela.